Coca-Cola, Coca-Cola, Pepsi, Cola, Mugiten, egioz mugatzen. Gozea dauka, ni ere joaten gara txutzeren batera. Bai, baina lehenago esan behar diogu, Aita. Bale. Aita! Este moreno nago! Aita! Gozea dakagu! Eta zer nahi dezute? Txutzen da batera algara joan. Bale, baina bakarrik eskaintzetan dagoen gauza bat. Bai. Erasi, nire txupatzak! Nire papadeltak! Erasi, nire txupatzak! Nire papadeltak! Zertak eskaintzetan? Txupatzak eta papadeltak. Eta zenbat balio dute? Euro bat. Bale, 4 eman, mesedez. 4 euro bezez. Bale. Kasko. Flori. Bat derecho. Erasi papadeltak! Txupatxusak!